Hezkuntza legearen proiektua legegintzaldi honetako arau garrantzitsuenetako bat aurrera doa, naiz eta oposizioaren zati handi bat horren kontra egon. Eusko Jaurlaritzak urtea amaitu baino lehen onartzea espero du, izan ere badirudi gaurko osoko bilkuran osoko zuzenketa guztiak gaindituko dituela testuak. Horrela, taldeek aurkeztutako zuzenketa partzial guztiak eztabaidatzari ekingo diote. Euskal Herria Bilduk aste hon iragarri du osoko zuzenketen aurka bozkatuko duela gaur, eta beraz legeak aurrera jarraitza espero da EAJren eta PSren gehiengoari esker. Horrela, PPren, Voxen, Ciudadanosen eta Elkarrekin Podemos IUren osoko zuzenketak bertan behera geratuko dira. Azken honek hezkuntza ituna sinatu zuen, baina lege proiektutik aldendu eginda EAJrekin, PSrekin eta Euskal Herria Bildurekin sinatutako akordioa errespetatu ez dela argudituta. Horrela, hurrengo urratsa talde guztiek aurkeztutako 300 zuzenketa partzial inguru eztabaidatzea izango da. Eusko Jaurlaritzak espero du eztabaida hori 2 hilabetean egitea, legea urtea amaitu baino lehen onar dadin. Eguerdion guztioi, 12 pasata iritsi da gurean gaur magazineko lehen atalari heltzeko unea. Gaurkoan Euskal Autonomia Erkidegoko hezkuntza legea hizpide. Aipatu legez Eusko Jaurlaritzak ondutako hezkuntza lege proiektuari alderdi politikoek aurkeztutako zuzenketak eztabaidatu eta bozkatuko dituzte gaur Eusko Legebiltzarrean, eta jakina da emaitza. Hezkuntza munduak merezi duela etorkizuneko proiektua eta ahalik eta babes handinarekin joan dedin. Eta hori da, nik uste baita ere alderdi politikoak edo talde parlamentarioak bilatuko dutena, eta da ahalik eta babes nagusi edo handina aukitzea. Beraz, Euskal Herria Bilduk ezezkoan bozkatuko die osoko zuzenketei, herri honi egokitutako ahalik eta lege honena eraiki nahi dugulako. Eta ezarritako hizkuntza helburuak betetzea. Badatzoko egunarekin gaur bozkatzekoak diren zuzenketen gaineko iritzia eman zuen atzo ikastolen elkarteak, izan ere bereziki kezkatuta daude euskararen gaiarekin. Hain justu, euskararekin lotuta dago EAJak eta PSek batera aurkeztu duten zuzenketaren puntuetako bat hizkuntza ereduen sistemari eustea proposatu baitute. Ordea, ereduei eustea atzera pauso bat da ikastolen elkartearen ustez. Azaldu dutenez, hizkuntza ereduek ez dute euskal eta horiek gaindituko dituen eredu bat behar da izan oinarrian, halaber zentzugabe iruditzen zaie horiei eutsi nahi izatea. Murgiltze eredua ezarri beharko litzatekeela adierazi du ikastolen elkarteak, izan ere nabarmendu du ereduek izaera baztertzailea dutela eta segregazio egoerak areagotzen dituela. Gainera gaitzetsi du lege proiektuan eta zuzenketetan ez dela ageri euskal kurrikulumik. Gauzak horrela, hezkuntza legearen bueltako berri gehiagoren zain, hezkuntzako beste esparru bati helduta, unibertsitate sistema plana aurkeztu zuen atzo Jokin Bildarratz Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailburuak Eusko Legebiltzarrean. Oro har, 2.256,2 milioi euro bideratuko dituzte unibertsitatera, azken planean baino 14,5% gehiago. Plana ezagutu ondoren Euskal Herria Bilduk eta Elkarrekin Podemos IUk exijitu dute Euskal Herriko Unibertsitateko irakasleen eta ikertzaileen lan baldintzak hobetzea. Lan egiteko espazioak sortzea aurreikusi beharko luke plan honek, bai ikerketa, irakaskuntza arlo honetan eta oinarrizko unibertsitateen langileen baldintzak hobetzea ahalbidetu beharko luke, eta azkenik losuaren baitan sortu zaigun arazo honi irtenbidea emateko aukera kontemplatzea nahiko genuke. Helburua gure ustez ez da izan behar daukagun ezer ordeztea, baizik eta
komplementu bat jartzea eta kalitatezko hezkuntza online bat ematea Euskadin eta Euskaditik. Guztiona izan beharko lukeen konpromisoa da. Eta aurretiaz euskaraz aritu garela, Oldarraldi judizialaren kontrako manifestazioa egingo da azaroaren 4an Bilbon euskararen normalizazioaren kontraigaro hilabeteotan izan diren epaiak auzitan jartze aldera. Euskalgintzaren Kontseiluak antolatu du protesta eta txikimendu ugari jasotzen ari da deialdiaren harira. Atzo Euskal Sindikatu Nagusiek eta lan munduko hainbat eragilek bat egin zuten mobilizazioarekin bat egiteko Bilbon bertan egindako agerraldi batean. Propio agerraldira kondutako oharrean gogora ekarri zuten eremu sozioekonomikoa ezinbestekoa dela hizkuntza gutxituen normalizazioan entzun. Eremu sozioekonomikoa ezinbestekoa da hizkuntza gutxitu baten biziberritze eta normalizazio prozesuan. Izan ere, gure bizitzaren parte handi bat lanean ematen dugu. Eta beste parte handi bat inoren lanaz baliatzen. Horregatik, herritar erabiltzaile modura zerbitzua norbere hizkuntzan jasotzeko eskubidea aldarrikatu nahi du Kontseiluak. Baita langile moduan euskaraz lan egitekoa ere. Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiak bertan bera utzi ditu Euskal Autonomia Erkidegoko udal legea euskararen alorrean garatzen duen dekretuaren artikulu batzuk udalei hizkuntza politikarako ahalmena mugatuz. Horien bidez ebatzi du hain justu ere udaletan ezin dela euskara lehenetsi. Bada epaia euskararen biziberritzaren aurkakoa ez ezik adostasun sozial handi baten kontrakoare badela adierazi du udalerri euskaldunen mankomunitateak eta bertako kide diren udalei adierazpen instituzional bat helarazi die udaletan ahalik eta lasterrena onartzeko. Adierazpen horren bidez euskara sustatzen jarraitzeko asmo sendoa berretsiko dute udalek. Azaroaren 4ako Euskalgintzaren Kontseiluak deitua duen manifestazioarekin ere bat egingo dute udalek adierazpen horren bidez. Asteon jakin den epaiak eman duen udalen lan ildoak nola eragotzi ditzakeen gogoratu dute bozkatuko duten testuan izan ere eta zehaztu dutenez udalak helburu nagusien artean du udalerrian euskara normalizatzea eta herritar guztien hizkuntza eskubideak bermatzea eta sententzia honek oztopoa besterik ez dakar. Hori jarri baitu ezbaian auzitegiak euskararen normalizazioa. Euskara lehenestearen aurka egin du gaztelera baztertzen delakoan ordean ez da halakorik hizkuntza minorizatu bat aurrera bidera eramatea da eskubide guztiak bermatzeko. Gauzak horrela Euskal Konfederazioak agerraldia egin du Baionan euskararen erakunde publikoa osatzen duten 4 partaidei eskatzeko euskararen geroa segurtatuko duen hizkuntza politika bat proposa dezatela. Hain zuzen ere galdetu dute ea nola egin daitekeen 2050ean euskaldunen kopurua 130 izan dadin. Gainera euskararen erakunde publikoaren izaera eztabaidatuko dute hura osatzen duten erakunde publikoek ondoko asteetan eta etorkizunean izango dituen baliabideak erabakiko dituzten. Bada Euskalgintzaren hitzetan gaur egungo erritmoan segitzea euskara hiltzera kondenatzea litzateke. Egitura horrek eta egitura horretan bitzen diren egiturek bidea zabaldu zuten pixka bat eta emaitzak lortuak izan dira. Gaur egun bezala segitzen baldin badugu aldiz eta horrek gaitu asko kezkatzen euskara desagertuko da 2050ean. Gauzak argi eta garbi erraiteko. Beraz, gaur egun galdetzen duguna da, gidaritza hartzen duen lehendakari berri horri, biogune bat hartzea euskarak etorkizun bat izan dezan. 2004ko apostu biziki handi bat izan zen. Apostu horrek emaitza batzuk ikarri ditu, eskasak dira, baina horrek frogatzen du. Hizkuntza politika publikoa ausartak finkatuz. Eta sinergian lan eginez Euskalgintzako aktorekin, euskarari etorkizun bat emaitea posible. Euskal Herria Bilduk Gazako indarkeria agertoki onartezina salatu du eta dei egin du elkarrizketaren eta akordioaren bidea jorratzeko Palestina estatu bilakatzeko irtenbide politiko bat topatzeko alegia. Hala Euskal Herrian Palestinaren alde deitutako mobilizazioetan parte hartzeko deia egin du, hala nola larun batean Donostian egingo den manifestazioan.
75 urtetan bezala, lehenik eta behin dei bat egin nahi diogu deseskalada militarari, eta dei bat egin nahi diogu elkarrizketari eta akordioari. Azken 20 urtetan bezala, badago estrategia bat, genozida den estrategia bat, Palestinar herriaren kontra. Berriz ere eskatu nahi dugu, Gazako eremuaren aurkako estrategia militarrak eten egin behar direla, eta baita ere, esan nahi dugu, hau ez dela soilik arrazoi humanitarioengatik, baita ere arrazoi politikoengatik eskatzen dugula. Eta arazoren jatorria da Palestina herri okupatua dela. Herri palestinarra errespetatu eta bere estatua errespetatu. Apartheid egoerarekin bukatu egin behar da. Okupazioarekin bukatu egin behar da. Eta zentzu horretan dei egiten diogu Euskal Herritarrei egongo diren mobilizazio eta ekimenetan parte hartzeko. Palestinarren eskubideak aitortu gabe ekialde hurbilean bakea lortzea posible dela uste duena zoratuta dago. Hitzok esan zituen Palestinako aginte nazionaleko buru Mahmoud Abbasek Nazio Batuen erakundaren batzar nagusian iragan iraiaren 21. 2 aste geroago Gazako miliziek eraso egin zioten Israeli eta hankazgora jarri zuten ekialde hurbilerako zenbaiten joko taula politikoa. Ondorietako bat izan da Saudi Arabiak geldiarazi egin dituela Israelekin harremanak normalizatzeko zituen negoziazioak. Hain justu Tel Aviven eta Riaden arteko akordioa geroz eta hurbilago zegoen honetan, milizia palestinarrek erasora jo dute eta horrek zaildu egin du Joe Biden Ameriketako Estatu Batuetako presidenteak eta Benjamin Netanyahu Israelgo ministroak esku alderako duten helburu nagusietako bat, Estatu juduaren eta inguruko herrialde arabiarren arteko loturak estutzea, Palestinako auzia albo batera utzita. I was deeply saddened and outraged by the explosion at the hospital in Gaza yesterday. And based on what I've seen, it appears as though it was done by the other team, not you. But there's a lot of people out there who are not sure. So we've got to overcome a lot of things. They know what حق الإنسان. لا يوصف حق الإنسان يوصف حق الحيوان. Gauza korrela Espainiak segurtasun neurriak indartu ditu 10 herrialdeetako enbaxadetan eta ordezkaritza diplomatikoetan atzo barne ministerioak 4. alerta maila mantentzea eta neurri osagarriak hartzea erabaki ondoren. Segurtasunerako estatu idazkaritzak idatzi bat bidali dien segurtasun indarrei Israel, Palestina, Turkia, Jordania, Libano, Frantzia, Danimarka, Suedia, Ameriketako Estatu Batuak eta Erresuma Batuko ordezkaritzen inguruan segurtasuna areagotzeko. Bada Josu Erkoreka Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailburuak iragarri du Euskal Autonomia Erkidegoak ere segurtasun neurriak indartuko dituela zenbait tokitan eta leku eta neurri zehatzak aztertzen ari dira. Nola nahi ere, sailburuak azaldu du mugako pasabideen inguruak izango liratekeela segurtasuna areagotuko luketen tokietako bat, baina baita hiriguneak edo jende asko biltzen diren tokiak ere. Beraz, neurriak berdinak dira eta alerta maila berdina da estatu oso guztian. Arriskuak ez dira berdinak leku guztietan, ezta? Eta hor bai, bakoitzak bere esparruan azterketa zehatzago bat egin beharko du, erabakitzeko nun intensifikatu daitezken vigilantzia edo segurtasun neurriak. Baina hori ez da zehaztasun osoz eta lau haizeetara zabalduko dugun informazio bat, imaginatuko duzuenez.
Gauzak horrela azken egunotan sare sozialetan bolo-bolo dabil Espainiar militarrek Iruñeko alde zaharrean antzaleku baten aurrean gizon bati emandako jipoiaren bideoa sare sozialetako erabiltzaileek Altsasuko auziarekin alderatu dute gertakaria eta politikari batzuk ere eman dute beraien iritzia. Leire Martinez kazetariak emango dizkigu xehetasunak. Duela hilabete eskas, 4 gizonek izugarrizko jipoia eman zioten Iruñean, Zentral Aretoko atearen aintzinean, bertze gizon bati. Egun hauetan, jipoia errautsa bezala zabaldu da sareetan barrena. Izan ere, astinaldia emandako 4 lagunetatik 3 Espainiako militarrak dira. Militar horiek Nafarroan daude igorririk Berriozargo Aintzoain militarren kuartelean. Iruñeko instrukzioko 4. zenbakiko epaitegiko titularrak behin-behineko askatasuna eman die 4 atxilotuei, baina zauri larriak eragitea leporatzen diete. Epaitegira astero agertzeko betebeharra ezarri zaie inputatuei, baita biktimaren gandik urruntzeko agindua ere, iturri judizialek jakitera eman dutenez. Era guztietako erreakzioak bildu dira sarean. Aunitzek Altsasuko auziarekin alderatzea eskatu dute, eta lege antiterrorista aplikatzea eskatu dute hainbat erabiltzaileek. Politikari batzuk ere eman dute bere iritzia. Errate baterako, Jon Iñarrituk errandu, azalpenak eskatuko dizkiola Espainiako gobernuari. Denborak erranen du auzi hori auzitegian bakarrik konpondu edo Espainiako gobernuan izanen ote den mintzagai. Gaizlatuta berriz urrats bat gehiago egin du askatasunerantz, jakez esnal euskal presoak etxeratek jakinarazi duenez iaztik ezarria zuen eskumuturreko elektronikoa kendu diote Baionako presondegian joan den astean Jon Barotekin egin zuten modura. Baldintzapean aske geratu da esnal eta berak ere neurri zorrotzak bete beharko ditu datozen 10 urteetan. Egoera berean da Frederik Aranburu Xistorrere. Urriaren 9 Erandion aldamio batetik erorita larri zauritu zen behargina hil eginda orduan izandako zaurien ondorioz Lab sindikatuak azaldu duenez. Horrekin batera jakinarazi du aste artean arrantzale bat hil zela Pasaian. Hala sindikatuaren zenbaketaren arabera aurten 45 behargin hil dira lan istripuan Euskal Herrian. Labek azaldu duenez itxura denez istripua gertatu zenean langileak ez zuen erorikoen aurkako babes sistemarik eta hori bereziki deigarria da amiantoa kentzeko prozesu batean prebentzio neurriak eta enpresarien partetik ezarritako kontrolak muturrekoak izan beharko liratekelako. Sindikatuak gogorarazi du iaz 11 langile hil zirela toki garairen batetik erorita eta aurten 4. Eraikuntza sektoreko lan baldintzak salatu ditu eta erakunde publikoak ere egin ditu egoeraren erantzule. Bestaldetik, Senpereko laborantza lur batzuen salmenta oztopatu du Lurzaindiak eroslearen etxean elkarteratzea egin dute Makean. Parte guztien arteko bilkura lortu dute hain justu lurrak laborantzarako gelditzea adosteko. Hala ere, aitortu du hala ere, erran balako
erostunari eta saltzari ejan balu historioak izan entziela saltzapen molde hori eginez, menturaz, gibel egin entzutela. Ara, ez du egin, eta orai hortan gira. Borroka hori kolola segitu behar ditugu legea aldatu aktio. Dira hainbat neurri, zinez azkartzeko zafejaren eskubidea, eta beraz, alde batetik laborantzaren erabilpena babesteko, eta ere borrokatzeko espekulazioaren aurka. Aldiz lan gatazketan goiz honetan Urdurizko mekanerreko langileek manifestazioa egin dute Bilboko Eusko Jaurlaritzaren aurrean enpresak lantegia ixteko erakutsitako asmoaren aurka egiteko bertan izan da Hamaika Telebista. Gaurko gore baguna eta Eusko Jaurlaritzaren bilera daukagu industria sailan, alde batetik esan nahi dugu txosten bat eraiki nahi dugula externo adituekin, enpresa externaekin, eta Mekaner ikuspegiko sozial batetik bideragarri plan bat egitea, eta hori dela eta eskatuko digu diru laguntza txosten hori eraikitzeko. Eta hortik irtetzen diren emaitzekin, gurekin defendatzea Mekaner ez arratzeko eta aurrera eramateko. Nafarroan aldiz, bulegoetako beharginek greba eguna dute gaurkoa adi. Sindikatuon proposamena da lehenik eta behin KPIa bermatzea eta bestalde batetik lanaldia murriztea. Hala ere, atzo elkartu ginen patronalarekin eta berriz ere mehatxuzko tonuarekin eta beti erabiltzen dituen argudio berak erabili zituen, berriz ere esateko beraien proposamena mantentzen dutela eta ez dutela kontuta, hau ez zuten horrela aipatu, baina gure ustez honen islada da ez dutela kontutan hartzen sektoreko errealitatea ez da langileen eskakizunak eta aldarrikapenak. Volkswageneko 10. lan ituna atzo izenpetzea espero zuen zuzendaritzak, baina beste astebete itxaron beharko du. Langileen batzordean gehiengoa duten bi sindikatuak, UGT eta Komisiones Obreras, zuzendaritzaren proposamenarekin ados daude, bainaren onurak saldu nahi dizkiete langilei. Larunbateko arratsaldeko 4etarako deitu dute batzarrera akordioaren nondik norakoak azaltzeko. Gainera, aurre akordioari buruzko galdeketa bat antolatuko da datorren asterako. Bihar zuzendaritzaren eta langileen arteko bilkuran erabakiko da noiz egingo den erreferendum hori. Azken urrats horien zain Volkswagenek oharbidez baieztatu du akordioa duela UGT-rekin eta Komisiones Obrerasekin. Jesus Galindo Industria Harremanetako zuzendariak espero du langileek horren aldeko iritzia agertzea gainera. Elak zein labek proposamen horren kontra egin dute ordea eta batzarra txanda bakoitzeko lan orduetan egitea hobetsi dute. Elaren arabera batzarra parte hartzailean eta irekia izan beharko litzateke eta hori bermatzeko modua da astegun batean egitea. Alta batzordean gehiengoa dutenez larunbatean egitea erabaki dute Komisiones Obreras eta UGT asteburuan fabrika itxita egon ohi da eta aparteko orduak ordaindu behar izate ditu enpresak, baina nahiago du hori astean txanda bakoitzeko produkzioa eten baino. Labek aurreratu du ez dutela larunbateko batzarrean parte hartuko. Bada ekonomia arlokoa kala, kultur arloan murgilduko gara orain, izan ere kameraren beste aldean dugu Irati Agirrazpenaga kultur aditua, datozen egunetako kultur agenda gure ganatzeko. Eguerdion, Irati, kaixo? Kaixo, eguerdion, garo. Tira, zinearen bueltakoekin hasiko gara gaurkoan, Irati, izan ere gaur bertan hasiko da Euskal Zine bilera Lekeition, zertan datza egitasmo honek? Bai, hori da, igandera tartean egingo da desberdinak proiektu delako tailerrak hasteko kanpak. Aurten 26 honek, beraz antolatek esan dutenez, aurre eta zabidez garrantzitsua, baina oraingoan atzera begira ere ibiliko dira. Eta, gogoratu beharra dago aldeetako euskara utzez den zinema jaialdirik zaharrena dela ekeiteko. Euskal Zine bileran
urten 19 aukeratzen lehiaketarako, eta irabazleak aukeratzeko arduraduna, zinegoa festivaleko zuzendari artistikoa, alaizaren gana, Ramon Agirre aukeratzen eta nire Albertiko positoa, bai maila. Eta horrez gai, kameratoia ere egongo da, Euskal Topaguneak eta Euskal Zinebileak antolatzen euskaraz ikusentzunezko raliak, eta hor, bueno, Zinema Gazteko gaita horretan film bat eskatu behar du. Eta horretarako, japen emate dutenek, edo partitutunek, gidoi gintzarako, edo gidoi gintzari burko formakuntza jasoko dute estibalitzen eskola. Zinemagilearen eskutik eta baita ere, Aitzol, Zagazaga zuzendariaren eskutik, Aitzolek iaz irabazi zuen Euskal Zinebilerako zuzendari onenaren gainera, soinu ekoizpenean interesa dutenek, azerrenderia masterclassa izango dute. Aribanak eta igandean izango da, 20 guztiak proiektatu direnek, arrapaldeko lauterritan, ikusgarri zinemaretan, guztiak ere, eta bertan ikustu ditugu, emaiko baita alegriak ekitaldi hori, beraz, zinema gozatuko, lekeite maduzi daukera gortzen. Bai, ez da, gauzak horrela zinearen bueltakoekin jarraiki gaur abiatuko da baita ere zinegin jaialdia. Azparnen, kasu honetan zerekin topatuko gara Irati? Bai, hori da, lekeitekoa ezaguna oso, baina berro batzera izatea zeni da, berro batzuei, geografikoki eta urbiago ezkilako, eta Azparnen, aziko da, gaur bertu baita ere, zinegin jaialdia. Eta zineginen helburua, Euskal proiektatzea. Hau da, gaurtik hasi eta igandera bitarte azken aldean estrenatu berri diren Euskal Ekimen proiektuari ekingo diete, egiarteak, Azparnez, magiak eta dutela, gaztetzea, elkarlan, Ipar Euskal Herrian, Euskal Zinemaren erakutlea izango eta festivalariak eramateko gaur bertan, inautzen eta manez ikusten positibo laura proiektatuko dute, Pascal Edigoien eta Maia Eribanen filma egiten euren presentziaren. Ostiralean aldiz, musika eta argazkia uztartu den festivala da, lehiak ganate artista botaldearekin hartuko da, eta behar Lumi taldea, hori legarretaren. Filmei daukenez, egun horretan, Bier Fuentes eta esneraren tetuan fikziozko lan hau da Arun batean, Mikel Álvarez azkenazkoa, Josu Martínez Izkarzoro eta Milan filmatu. Milan horiek proiektatu eta bueno, amaitzeko igandea, animazio filmetan da, aldatuz eta kasu honetan, Debako Animaldeba Festivalaren eskutik. Eta, bueno, egun horretan baita ere, finaldian lortu. 20.000 erle espezie, eta Paul Urquijoren ere, ikusgai izan. Tira ez, beraz hor badira hainbat, zaitzakiak soberan bertaratzeko baita ere. Irati, ari dira esaten errealizaziotik, badugula antza arazoren bat soinuarekin, berazea, elaster hori konpontzerik badaukagun, aurrera jarraituko dugu bitartean, izan ere kultur arloarekin lotutakoekin baita ere, eta bakaleran Dat Time erakusketa dago ikusgai, zentroko erakusketarik handiena Arte Ederren Bilboko Museo arekin batera egindakoan, sorkuntza garaikidetik abiatuz 80 artistaren 107 lanek osatzen duten, gainera esposizioaren azken txanpan 3 obra berri jarri dituzte Goiarenak eta Marikuri Herrerorenak. Artelanak azoren bostera bitartean egongo dira ikusgai eta hause eta gero, eguneko elkarrizketa nagusiarekin bueltatuko gara laster arte.
Da Time Tabakalerak eta Arte Ederren Bilboko museoak elkarrekin egindako lehen erakusketa azken txanpan sartu da, eta 3 obra berri eta garrantzitsu daude ikusgai. Goiak margotutako Martin Zapaterren erretratu bat eta Maripuri Herreroren 2 akuaforte. Martin Zapaterren erretratua Francisco de Goiak 1787 margotutako olio pintura da. Bertan Goiak Martin Zapater bere lagun mila margotu zuen. Martin Zapaterren erretratuak Goiaren Moratinen erretratua ordeztu du, orain Osloko Munch Museoan ikusgai dagoena. Orain arte ikusi ezin izan diren obrak dira honakoak erakusketa indartuko dutenak esposizioaren azken txanpan azaroaren 5 itxi baino lehen. Azaroaren 4 eta 5 Blanka Arrietaren emanaldiekin emango zaio amaiera Da Time. Erakusketarako diseinatutako bere eske hartze koreografikoa egingo du hilaren 4 eta 5 goizeko 11etan. Erdiak pasata iritsi da eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea, eta horretarako gaurkoan gurekin dugu David Ontoria, sinema zuzendaria. Kaixo, David, eta ongi etorri. Kaixo, egunon, eskerrik asko. Kongito laburmetraiaren zuzendaria zara. Kongito laburmetraiak Malikenen historioa azaltzen du, eskolan arrazakeria eta bullyinga pairatu duen haur adoptatu baten historia alegia. Zergatik erabaki zenuen gai hau azaleraztea? Proiektu hau sortu zen Azalak elkartearen baitan, ni Azalak elkarteko kide bat naiz, eta elkarte honetan arrazakeriaren aurka bultzatzen dugu, eta batez ere Afrikatik datozten umeak, arrazializatuak, erramintak edo babespen motako bat eman nahian, adoptatzen direnean, gero eskolan ez dituzte erremintak eta arrazakeriaren aurkako baliabideak. Eta hor sartzen da, arrazakeriaren aurkako laburmetrai bat egiteko gura, eta proposatu zidaten elkartean hori egitea, zenik jan 2 laburmetrai egin dituen, eta ni baietz esan nuen, eta gidoia prestatzen hasi nintzen, baina, beste gauza bat gertatu zen. Zen ni, ez dakit, nik uste dut zinemaz dela bakarrik mezu bat ematea. Orduan bai arrazakeria txarto dago, baina ere bai zinea egin nahi dut, eta irudi originalak eratzea. Orduan hor nik eragiketa bat egin nuen, non batu nahi nuen hori mezua, eta ere bai zinea estimulante bat egitea. Orduan, bizualki, atentzio asko dago planoetan, eta ere bai, historiaren inguruan, nik egin nahi nuen pizkat poliedrikoa. Ez bakarrik biktimaren historia, baizik eta gurasoen kontraesanak, esanguratzea, eta ere bai, laguna, eskolan duen lagun baten, konfliktoa. Ze berak Maliki lagundu nahi dio, baina, presio bat jasatzen du taldearen klase osoaren bidez. Orduan, dago como 2 aukeren artean, ez? Orduan, kontestu hori ere bai transmititu nahi nuen. Hainbat ertz aipatu dituzu, ez? Izan gurasoena, izan Malikenen lagunena, edo protagonista berarena. Izan ere bat amale sentsibilizazioa egitea egun ezinbestekoa bada, orduan hainbatean hori izan da laburmetrai honen helburua, ezta? Bai, hori izan da helburua, eta horregatik beste perspektibak jarri ditugu mahai gainean. Ze bakarrik biktimarena bakarrik jartzen baduzu, jende asko ez du hori jasan, eta ez dakiten nola hasi laguntzen, baina lagunaren perspektiba jartzen baduzu, hor ja identifikazio gehiago lortu aldute, eta hori da izan da helburua. Jendeak leku desberdinetatik historia honetara ailegatzea eta empatizatzea.
Eta Kongito laburmetraia dagoeneko ikusgai dago ez da, eta, bueno, zein da, jaso duzun harrera? Harrera oso ona, benetan, ja estrenatu zen Hego Amerikan, Mexikon, Uruguayen, eta gero ja hemen, Euskadin, estrenatu da, Korterraza festivalean, Gasteizen, eta ere bai estrenatu da Santurtzinen. Eta orain, zinema ikustezineko zinemaldian ikusiko da, eta hori, eta gero ere bai, azaroan ikusiko da zinema oso garrantzitsu batean, eta izango da Estatu Batuetako estreinaldia. Orduan oso harro nago hori izan duen ibilbidearekin. Zorionak orduan. Izan ere, mahai gainean jarri behar da arrazakeria gaia oraindik, eta, Kongito laburmetraia aipatu dugu, baina ez da egin duzun lan bakarra, ez da? Beste bi laburmetrai ere egin dituzu. Bai, egin ditut bi laburmetrai, bata izan da Takto, bi nesken arteko historia hori LGTB-aren barruan, eta bigarrena izan da Aifuera, da alien eta zientzia fikziozko historio bat. Eta Bilboko Fant festivalean ere bai estrenatu nuen. Orduan bai gustatzen zait aldatzea. Gai sozialak jorratzea gustatzen zait, baina ere bai ez dut gauza bera bat egin nahi. Aldatzea gustatzen zait. Orduan imaginatzen dut, orain dagoeneko bi laburmetraia egin duzu gai sozialekin harremana dutenak edo, eta beste bat zientzia fikzioarekin. Orduan agian etorkizunari begira bestelako gai bat landuko duzu. Bai, badaukat beste gidoi bat, beste laburmetrai batentzako, eta hauze da beldurrezko eta fantasiazko istorio bat. Orduan, baina hor ere bai saiatuko naiz bi munduak batzen, hauze da fantasiazko mundua eta deitate afrikarrak errepresentatzeko erabat aurkitzea. Ze mitologia afrikarra ez dago superinfrarrepresentatua. Orduan hori bai jorratu nahi dut. Aipatu duzu lehen Kongito laburmetraia ikusi ez dutenek aukera. Izango dutela ikusteko hemendik gutxira, eta beste bi laburmetrai ere egin dituzu, ez dakit non dauden eskuragarri edo ikusgai. Bai, hori oso garrantzitsua da, ze batzutan laburmetraiak aurkitzeko oso zaila da. Ez daki zergatik bakarrik zinemagileak festivaletan erakusten dituzte eta gero ez da gehiago jakiten. Orduan nire YouTube kateko katera igo ditut nire bi laburmetraiak, da David Ontoria, bilatzen baduzu David Ontoria Takto edo Aifuera, aurkituko dituzu. Eta intentzioa daukat festivalearen zirkuitoa amaitzen denean Kongito ere igotzea. Orduan, bi laburmetraiak dagoeneko daude igota, Kongito ere igotzeko asmoa duzu. Gainera laburmetrai horiek ez dira oso luzeak, ez da? Edo zenbat irauten dute? Joan naiz pizka bat murrizten, ze Takto izan zen 20 minutu. Lehenengo muntaia izan zen 35 minutu, baina gero Maitane Carballo editore oso narekin, baina 20 minutura jitzi genuen. Eta gero Aifuera 13 minutu, eta Kongito da 15 minutu. Orduan, ni uste dut ez direla oso luze sentitzen. Orduan, luze ez direnak, gonbite ez da, gonbite hori ikusteko eta gai ezberdin horiek beste ikuspegi batetik ere ezagutzeko. Bai, hori da, uste dut jendea sartu nahi badu nire YouTube katean, eskertuko dut eta hori komentarioren bat, jarri nahi badute, ni eskertuko nuke, bai. Eta zinemaz gabiltzala, azken galdera bat egin nahi dizut, euskal zinemaren inguruan, ez dakit nola ikusten duzun egun egoera? Karo, galdera hau zaila da erantzutea ze ramifikazio asko du, bale? Ze alde batetik badaude zinemagile oso onak, talentu mordoa dago, baina beste alde batetik ez dago laguntza instituzional nahikoa, nire ustez. Orduan, nire ustez telebista publikoa gaitasun gehiago du eta produktu konservadoreagoak babestea nahiago dute eta hor paradigma aldaketa bat egon beharko litzateke hori produktu freskoak, potenteak sustatzeko.
Orduan batetik, hori, telebista publikoan bestelako eduki batzuk jartzaren aldarria, eta gero diru laguntzez laguntzea, Euskal zinemagile horiek. Bai, eske gauza bat gertatzen dena da, zu ikasten duzun ni moduan zinema eskola batean, baina gero oso zaila da hor, saltoa egitea eta zinemaz bizitzea. Eta hor, telebista publikoak, adibidez, ideia bat izango litzateke, gidoia irakasten duten ikasleen artean, nolabait jarri plantilla profesional batean, eta hor ja, enlazatuz, eske jende asko jaisten dira. Jende asko ikasten dute zinea, ikusten dute ez dagoela inolako ahalbiderik, konexioak oso importanteak dira, eta ez badituzu jende nahikoa ezagutzen ez zara ailegatzen postu horietara. Orduan, ahal egin gehiago egin aldirela uste dut. Ze izan ere, alde batetik, badaude Euskal zinemagileak, eta horrez gain, Euskal zinemagile ikusleak ere badaude. Orduan, beharrezkoa da hori bultzatzea, ze izan ekoizteko eta ikusteko publikoa badago eta ekoizleak badaude ere. Claro, hori da, eske ni uste dut jende oso gutxi edo gutxiago ikusten du telebista publikoa, ze kontenidua edo jartzen diren produktuak ez dute hitz egiten jendeaz benetan preokupatzen diren arazoi buruz, eta orduan hori ireki egin behar da abanikoa, eta egin diren saiakerak demostratu dute hori Altsasu miniserie edo Ondaragoak, baina izan dira kasu oso puntualak eta ez dute horri kontinuitate bat eman. Eskerrik asko David Ontoria, zinema zuzendaria gurekin izateagatik gaurkoan. Eskerrik asko zuri. Eta orain tarte bat eta jarraian itzuliko gara, orain arte. Amaika Telebistak web orri berria du. Aktualitatea, saioak, podcastak, programazioa eta gehiago aurkituko duzue bertan. Unean, uneko edukiak zuzenean edo nahieran nahi duzuenean. Edozein tokitatik Amaika Telebista denon eskura, mugikorrean eta ordenagailuan. Etengabean eguneratzen den informazioa. Hemen amaika.eusen. Oiartzungo udalak duela urtebete abiatu zuen zaintzadi proiektua hautazkoa ez den bakardade egoeran dauden Oiartzungo helduen bizikalitatea hobetzeko zaintza sare publiko komunitarioaren bitartez. Zaintzadi proiektua martxan jarri genuen dula urte pasatxoia. Zaintzan inguruan hainbat buelta eman dizkiogu bai udal barruan eta herri mailan ebazeon kezka bat. Zaintza familiengan eroiden lan bat izan delako, edo instituzioengan askotan, ez? Eta, pixkat faltan botatzen, ez? Garai batean hain naturalateatzen zen bizilagunen zaintza edo, ez? Komunidadeak, herriak, herritarrak zaintzeoi berriro pixkat aktibatzeko ideia horrekin, martxan jarri genuen proiektu hau pixkat publiko komunitario formatuan, bai? Orduan, diagnostiko bat egin zen, herriko eragileekin, herriko hainbat zerbitzukin eta osasun zerbitzuakin bai, elkarlan bat sustatu zen, formakuntza eta sensibilizazio saio txikiak bai egin ziren, eta, jada eskuartzea martxan dago, 25 pertsona daude eskuartzen momentu honetan,
Eta, oin falta zaigu hankai garrantzitsuena, dela komunidadea eta herria aktibatzea. Orduan, hasi dira herritar batzuk beren izena ematen, lehenengo elkarrizketak bai hasi dira, eta hoixe da helburua, gu elkar zaintzea eta tartetxo bat hartzea gure egunerokotasunean ondokoa zaintzea, eta batzutan ematen du konpromezu hori hartzeak kenduko digula gure egunerokotasuneko denbora asko, baina azkenean bilatzen duguna da keinu txikiak itea ondokoa zaintzeko. Programaren helburuetako da zaintza sare publiko eta komunitario egitea. Hortan datza pixka udalangan, familiangan ere ateatzia eta herritar bezala lantzia, ze eskaintzia dakau, askotan hori da galdera. Eta pixka hor pertenentzia landu, eta denok egun bezala gure gizartean denbora pixkat eskas ibiltzen gea, baina gu bai esaten deuna da, azkenean hau izan berdula aldeuna egiten, eta horregatik iten dugu lehenengo elkarrizketa bat presentatzen edo nahi dutenen pertsonantzat, eta ez behaiek karga bat bezala bizitzia. Azkenean da, denok irabazten deu, denok gea herrian parte, eta azkenean gure helburutako bada hori, ze eskaintzea dakaten eta ze jasotzia dakaten. Eta hor lantzen dana pertsonakin edo gu lantzen deuna, auzo zain izan nahi duen pertsonakin da pixkat niz eskaintziak, bastian ordu bete, bastian ordu bete, aztian 3 ordu, 3 ordu. Nahi guza ezaita hau konpartitu nahi dut. Eta bilatzen deuna da, karga bat bezala ez bizitzea, baizik eta aportazio bat bezala, azkenean herritarra izateko eta herria eta komunitatea aktibatzeko. Bi motatako auzozainak egongo lirateke, eta lehenengoa adibidez izango litzateke dinamizatzailea izango litzakena. Hau izango litzake herritar bat, non bere denboa eskaini nahi dien, taldekako ekintza bateri. Izan daiteke puntua egitea edo astean behin gelditzen naiz beraiekin eta egunkaria irakurtzeko, hori izango litzateke dinamizatzaileana, eta gero besteago zan auzozain banakakua. Banakakua azkenean izan daiteke, bani miren bezala nahi dut eskaini astean ordu bete daukat, orduan nahi dut gelditu pertsona hauekin bai kafe bat hartzeko edo pasiatzea joteko, azkenean denbora bat eskaini nahi diet banakako horretan egoteko. Banakako horretan egon daiteke ere ezin balin badet ordu bete hori eskaini edo denbora luze bat eskaini, azkenean nire inguruan ditudan pertsona horiei atentzioa jarri, izan daiteke azpiko bizilaguna, bere ohiturekin jarraitzen duen, aldaketa bat jarraitzen duen egitea. Ikusten balen bat zerbait aldatu dela, zaintza direkin jarriko nintzateke harremanetan, eta ikusiko genuke zer gertatu den, edo pixka bat egoera aztertuko genuke. Hartzu egiten diogu deialdia, azkenean animatzeko, komunitatea berriro aktibatzeko eta bakoitza bere aletxoa jartzera. Gero eta bullying kasu gehiago ikertzen eta detektatzen dira, arlo horretan sentsibilizazio, trebekuntza eta ezagutza handiagoa dagoelako Eusko Jaurlaritzaren arabera. Protokoloa badago, baina gabeziak baditu. Tartean ez du arrazakeria aintzat hartzen. Azalak elkarteak arrazakeria eta beltz fobiaren aurka lan egiten du. Bereziki, nerabe, haur eta gazteek pairatzen dutena. Hala, gaiari heltzeko, pantailaren bestaldean dugu Maitane Olatz, Azalak elkarteko kidea. Kaixo, Maitane? Kaixo, egunon. Aipatu dugu, Azalak elkarteak arrazakeria eta beltz fobiaren aurka lan egiten du, bereziki haur, nerabe eta gazteek pairatzen dutena, zein da zehazki Azalak elkartearen helburua? Ongi esan duzu, helburua, arrazakeria eta kasuan gure seme-alabek pairatzen duten beltzfobiaren aurka borrokatzea da, eta nagusiki gure esparrua, eskola esparrua, eta gero eragingune gehiagotara gizartera heltzea ere bada. Eta helburu horiei helduta, ez dakite zer egiten duzuen, zer bultzatzen duzuen? Gu familia elkarte bagara, kasuan seme-alaba arrazalizatuak dauzkagu denok bai ala bai, eta guretzako elkargune bat izaten hasi zen hori,
joan gara pixkanaka helburu formalagoak jartzen, eta gaur egun ikusi duzen aurretik David Ontoriak egindako laburmetraia dugu gure produkzio propio gisa, baliabide bat. Eta gure helburu nagusia baliabideak sortzea da, gure seme-alabek referenteak izan ditzaten, bai eskola esparruan, bai bizitzan, azkenean minoria edo gutxiengoa izateak suposatzen duen erronka handia delako txiki-txikitatik hasita. Haur nerabeta gazteen arrazakeria eta beltzfobia izan ere zein da, zuek ikusten duzuen egungo argazki orokorra, sentsibilizazio eta kontzientzia handiagoa dagoela esango zenukete? Bueno, alde batetik, gaur egun gizarte informatizatu batean bizi gara, denok dakigu zer den arrazakeria, baina inor ez da arrazista. Orduan, paradogikoa da, gu guraso bezala bizi dugulako, ez gu baizik eta gure seme-alabengan ikusten dugu, bizi dutela egunerokotasunean arrazakeria edo mikroarrazismoak, ezta? Ze gauza txikiak izan daitezke, baino badira, eta horiek tantaz-tanta pertsona arrazalizatuek esaten dut, ezta? Oinaze handia direla haien bizitzan zehar, hori pairatu beharrak ondorioak dituela luzetara. Eta orduan gure helburua guraso oro bezala ez da babestea eta horri aurre egiteko erremintza bilatzea da, baina panorama ez da positiboa. Gero eta era oldarkorreagoan edo zabalagoan jendeak gure seme-alabekiko jarrera razistak asaltzen ditu eta honi aurre egiteko ahaleginak gureak. Aipatu duzu, ez da, Maitane, jendeak diola ni ez naiz arrazista, baina gero arrazakeria badago, eta mikroarrazismoa aipatu duzu. Ez dakite jendeak ulertzeko edo zeintzuk diren mikroarrazakeri kontu horiek adibideren bat eman dezakezu? Bueno, adibideak asko dira, gure seme-alaben anekdota bezala konta ditzakegunak, baina badira gertaerak puntu handiago batean edo gutxiagoan, umeek ekartzen dizkigutenak. Eskolan, askotan, eskola esparrua delako umeek ordu asko ematen dituzten esparru bat, ezta? Normalean, haien izenak ondo ez ahoskatzetik hasten dira, ez dakigunean ere haien jatorria zein den edo suposatzea haien jatorria atzerriko izan behar dela, hau da. Gure seme-alabei askotan galdetzen dieten ongoa zarete. Eta erantzuna Bilbo edo Erandio edo berdin da beste herri bat izaterakoan jendeak galdetzen dut, baina nongoa. Eta horrek, galdera horren atzean dagoen erantzuna edo jakin nahia bada jatorria zein den, bai? Eta gure umeak, arrazelezatuak izan arren, Euskal Herrian jaioak izan daitezke, batzuk bai besteak ez. Baina ez da erantzun hori ontzat hartzen. Orduan, etengabe ez da zure nortasunean kraska ibiltzeak, horrek badu azkenean ez da nolabait eragina haien psikean, haien garapenean. Hori alde batetik, beste aldetik, suposizioak egite, hau da, beltza izateagaitik, korrika ondo egingo duzu edo dantza ondo egingo duzu. Horiek badira estereotipo batzuk jendearen buruetan daudenak eta horietatik abiatzen dira jokabide edo jarrera rasistak edo mikrorasismo horiek egunerokotasunean dauden gauza txikiak, baino tantaz-tanta ez da badoazenak gainezka egiten. Aurreitziak aipatu dituzu, aurreitzi bat bada ere askotan ikusten dena edo euskaraz ez egitearen kontua, ez da adibide on bat dela hori? Hori da. Hain zuzen bitu hori, ez dizut aipatu, baina zenbat eta zenbat ume etxetik euskaldunak dira, eta zuzenean gaztelaniaz mintzatzen zaizkie irakasleak edo ondorioztatzen dute haiek direla lotura egiten dituzte bai arrazializatua izatearekin eta erlijio sinismenekin edo hizkuntza ez jakitearekin edo jatorriarekin eta gauza guzti hauek azkenean seme-alabei sortzen dietena da azaltu beharra, behin eta berriro justifikatu beharra haien jatorria, haien nortasuna, haien den dena behin eta berriro azaldu behar izate hori, gehiagizko esposizio horri. Eta aur nerabeta gaztez gabiltzala zentroen kasuan,
bullying protokoloa badago, baina protokolo horrek baditu gabeziak, ez da, tartean arrazakeria ez baitu aintzat hartzen protokolo horrek. Bilo, ni ama izateaz gain irakasle ere banaiz eta protokoloak ezagutzen ditut, eta esan behar da protokoloa berez ongi dagoela, ongi egiten denean baduela funtsa, baina zer da gertatzen dena? Pertsona zuriok ez dugu arrazakeririk biziko gure bizitzan, eta bizi ez dugunez, ez dugu detektatzen. Ez gara gai, ez badugu kontzientzia edo formakuntza espezifikorik ez gara gai, esan bezala, identifikatzeko. Orduan, zer gertatzen da bullying rasistarekin? Beti gutxietxi egiten dela. Hau da, ume batek eskolan bere irakasleari esaten dionean, nire ia ikutu didate baimenik gabe, irakasleak esango du. Eta, zer? Edo nire iarekin edo nire itxurarekin sartu egin dira eta irakasleak esango zu, bueno, umen kontuak dira. Zuk ere erantzu jozu edo ez egin hau edo dena delakoa, baina ez dio ikuspegi antirrasistatik daukan kutsua emango, eta orduan ez da erantzun zuzenik emango. Azken batean eskoletan falta dena delako ikuspegi antirrazista, antikolonialista bat, eta hori pertsona zuriok ez dugu. Ez dugu ez bagara formatzen bereziki. Orduan hor dago hutsune handia. Ikuspegi antirrazista, antikolonialista aipatu duzu, zein garrantzitsua den kontzientzia hori eta formakuntza horiek bultzatzea, ez da? Eta zuek azalak elkartetik, hainbat ekimen dituzue, formakuntza horiei dagokien, esokertzen ez baldin banaiz? Bai, gu ere realistak izan behar gara, guraso edo familia elkarte izanik ere mugak baditugulako, baina guk adibidez David Ontoriak egindako laburmetraiaren helburuetako bat, orain da ikusentzunezko produktu hori umentzako egokia badena, hausnarketarako, eskoletara eramatea. Eta eskoletan eramateko, agian gida didaktiko baten laguntzarekin, irakasleek landu egin alizatea eduki horiek eskoletan izena jartzeko eta identifikatzeko zerbait, zer ez, kontu hauetan. Eta, oraindik badago lan handia egiteke ez da, eta izan ere eskoletan ez da behar beste lantzen, ez dela behar beste lantzen esango zenuke arrazakeria, eta zer gehiago egin daiteke formakuntzak adibidez aipatu dituzu, adibidez bideo laburmetrai hori ikastoletara eramatea? Bai, badaukagu gizarte zuria gara, Euskal Herria, naiz eta koloretako izan, eskoletako errepresentazio gehiena zuria gara, ez dago ikuspegi hori izan bezala, eta gainera, hain zutila den detailea, baino, inauteri guztietan, otsai aldera, urtero elkartean, Euskal Herriko eskola askotatik kexak jasotzen ditugu, klaustrotik, Afrikar mozorroa erabili nahi delako, eta umei ere agian arpegia beltzez blackfaceak egiten direlako. Edo nolabait estereotipoetan oinarritutako mozorro burleskoak edo planteatzen dira klaustrotatik, horren txarkeria ikusi gabe. Horrek duen sakon, duen pisu sakon guzti hori historikoki, hortan ohartu gabe, planteatu egiten dituzte. Orduan, gabezi itzela da, baina hortik hasita erreferente falta ere beste bada. Liburuetan, historia liburuetan edo errepresentatzen dituzten pertsonetan ez dago razializatutako eredurik, eta horiek ere sortzea eta eskoletara eramatea ere gure lana da. Aurrentzako liburuetatik hasita edo eredu izan daitezkeen gure gizartean dauden pertsona bat. David bera guretzako elkarteko kide referente bada gure umentzako, zinema zuzendaria delako, eta gure umeak ez direlako ez da, estereotipotan, enkasillatu behar etorkizun batean, nahi dutena izatera iritsi daitezkelako, eta hori erakustea nahi dugu eskoletan, ez da? Erreferenteak aipatu dituzu, zein garrantzitsuak diren erreferenteak, David Ontoria bada erreferente bat, eta aipatu duzu nola zuen helburua dela, ez da, kongito laburmetraia ikastoletara eramatea, edo zeinbait ikastoletan hori ikustea, kontzientzia edo lantzeko. Orduan esan genezake, hori dela eskuartean duzuena orain, edo ez dakit beste zeo zer duzuen?
momentu honetan, badiotzut, indarrak hortan zentratzen ditugu eta baita ere gero gure hilabeteroko topaketak antolatzen ditugu, umeak berdinen artean mugitzeko eta haiek, gutxiengo diren horiek, egun batean gehiengoa izan daitezen eta haien inguruan eratzeko ekintzak. Baina printzipio baten elkartetik orain, momentu honetan, zentratuta gaude, David Ontorioaren labur metraia zabaldu edatu eta erabilera pedagogikoa egin dadin. Eskerrik asko Maitane Olatz, Salak elkarteko kidea gaurkoan gurekin izateagatik eta hurrengora arte. Mila esker, ondo izan. Hamaika Telebistak web orri berria du. Aktualitatea, saioak, podcastak, programazioa eta gehiago aurkituko duzue bertan. Unean, uneko edukiak zuzenean edo nahieran, nahi duzuenean. Edozein tokitatik Hamaika Telebista denon eskura, mugikorrean eta ordenagailuan. Etengabean eguneratzen den informazioa. Hemen hamaika.eusen.
ordu batak pasata iritsi da sozaldegeria ekiteko unea, eta horretarako gaurkoan gurekin ditugu Alaitz Argandoña eta Ion Minika, kaixo bioi eta ongetorri. Eguerdion. Beno, azteko ekialde hurbilera joko dugu, badirudi Gazako ospitalaren sarrazkiak inflexio puntu bat ireki duela, hainbat protesta egon dira ekialde hurbilean, zen mundu osoan, ez dakite lehenengo azteko titular bezalako batzuk edo argazki orokorra nola ikusten duzuen, galdetu nahi dizuet. Ni batez ere ze erraza den jendea manipulatzea, zelan komunikabidetan egon diren hainbat irakurketa ezberdina, eta zenbat denbora behar den benetan zer gertatu zen ikusteko, eta gero jendearen iritzia ze zaila den aldatzea, zuk mezu bat trasladatzen baldin baduzu eta esaten baldin baduzu ez dakit nork egin duela, ematen du gero kostatzen dela pila bat, benetan argitzen direnean gauzak, jendea berriro barneratzeko edo esateko, ez nik gelitu nahi ze irakurketa honekin, eta ez dut aldatuko, hori Gernikarekin gertatzen den antzeko parezido, oraindik badagoela jendea esan ez horiek izan ziren. Eta nik uste dut hori eskatzeko modukoa dela, eta da gauza bat oraindik harritzen nagoena. Nik zoritzarrez lerroburu bat edo eskatzen baduzu, Israelgo estatua genozidio bat burutzen ari da munduaren aurrean. Eta iruditzen zaite nesta azkeneko gunetan egoera zelan gordindu denen arabera, diskurso batzu baitere, igual egokitu diren. Niretzako nahiko preocupantea da ikustea Palestina herriari soluzio ez zara eta konponbide ez zara kondenatzen ari duela. Eta gainerako mundu ez dakit ez, mendebaldeko mundua, komunitate internazionala deitzen den hori, askotan ez dakit zer buruz gaude hitz egiten horretaz, baina hor badauden nazioarte mailako elite askok, zoritzarrez horrekiko noeteko ez, soluzioaren bidean pausuak emoteko agente bat bihurtu baino, alde baterako noeteko, lerrokatze baterako aktoreak bihurtu dira. Eta batez ere gaur egun genozidio hori aplikatzen nahi dutenaren alde aurkezten ari dira. Eta horreman jartzen gaitu oso ataka oso larria eta sakonean. Eta Palestinako herriari kondenatzen ari dotzona da, edo desagertzera, edo etengabe horrela bizitzea deitu badakioken, eta batez ere bere burua eta bere noiteko ez, jendartea gestionatzeko, estatu propio bat erikitzeko ezintasunera. Eta hori oso dramatikoa da horrela hitz egitea, baina errealitateak hori adierazten digu. Nire oso garrantzitsua da egun hedabideen papera, eta ondo azaltzea zein gertatzen den, eta ez parekatzea Israel Gazarekin, ez durako zer ikusirik, eta hain erreza ez deitzea gatazka bat, azkenean indarrak ez dira guztiz berdinak. Bideotxo bat ikusiko dugu eta orain jarraituko dugu gaiarekin. I'm deeply saddened and outraged by the explosion at the hospital in Gaza yesterday. And based on what I've seen, it appears as though it was done by the other team, not you. But there's a lot of people out there not sure. So we got to overcome a lot of things. They know what حق الإنسان. لا يوصف حق الإنسان يوصف حق الحيوان. Beno, irakurri dugu ez, Amerikako Estatu Batuen betoa tartean, gatazkak jarraitzen du, egia da erdigunean badago ospitalean zer gertatu den argitzeko kontu hori, baina Israelek Gaza bombardatzen jarraitzen du, eta gainera hainbat etxe bizitza
deseraiki, suntzitu ditu dagoeneko Israelek, dirudi momentuz konponbiderik ez dugula gertu ikusten. Gainera nik uste nabar izan dela mundu mailan zenolako botere desoreka bat dagoela, beto bat jartzen du, berdin da beste guztiek zer pentsatzen duten edo zenolako eiritzia ematen duten, azken finean boterea daukana, markatzen du zein izango den ibilbidea eta zoritxarrez markatuko duen izango da hori, Palestina herria desagertzearena. Nik uste dute hau epe luzerako ezin dela mantendu, ez dela mantendu ze jendea iruditzen ari da, milaka iaia egunero eta ez gara konturatzen ari da palestinare herritarra erdia umeak direla. Ordan, hiltzen ari direnak edo hiltzen dituztenak, argiagoa esan da, umeak dira. Zeten gabe bombardaketetan, umeak hiltzen ari dira, eta nik uste dut batzutan hitz egiten dugula gatazkari buruz edo guda bati buruz, baina ez gaude horretan okupazio bat egon dela, eta orain dago genozio bat bide, hori pairatzen ari direna. Ni erabat adoz, eta apurtxuet estatu batuek zelako papera hartzen ari duten ikusita edo apurtxuetan analizatuta, eta nahiko esanguratsua da nazio batuen batzordeak egin izan duen noriteko ebazpen horrekiko zer motako betoa edo jarre hartu duen. Eta niretzako larriena bihurtzen dena da zein da mantendu duen argudioa. Ze argudioak maila batean adierazten duena da, historikoki, Camp David, Oslo eta barretan igual aurkeztu izan dituzten noraiteko neutraltasun edo subigintzarako aktore papera erabat ahaztuta dauko. Ez da baidagarri izan ziteken bere momentan jokatu zuen papera, baina gutxienez publikoari begirako horretan. Eta mantendu izan duen noraiteko jarrera gainera izan da, betoa jarri izan diola edo uko izan dion arrazoia da, Israelek daukan defentsa eskubidearen inguruko ebazpen bateratu bat ez agertu izena modu esplizito batean ebazpen horretan, ez? Horren, klaro, planteatzen ari zarena da, une honetan dagoen noiteko masakre baten aurrean, masakre hori provokatzen ari duenaren erekiko mundu occidentalaren noiteko lerrokatze bat, planteatzen hori estrategia bat da. Hori da, azkenean, zure interes propioen araberako, edo zure interes geopolitikoekiko, edo zure aliatu politikoekiko, plantetzen ari zaren noiteko bideratze bat, ez? Eta eta gainera gaur egun horrelako testu inguru baten aurkitzen danean, ez? Eta nik uste nahiko esanguratsua bihurtzen da lerro horretan, eta nahiko, ez dakit, ez? Analista ugarik aipamen asko egiten dituzte, eta askotan ez dakizu igual nori kasu egin, baina nahiko esanguratsua nik uste bihurtzen da dena, adiez, atzo Bidenen bisita bera, ez? Bidenen bisita bera, izan zen, printzipioz hainbat aktorekin hitz egitera hasi joan, azkenean egoerak horrela bultzatuta, batez ere ospitalenak markatu zuelako era bat, testuingurua, Israeleko estatuko gobernu buruekin baino esalako bildu. Era bat erosi ziren eta hori bat defendatu zuen Israelek komunikabideen bitartez eta prentsaren bitartez eta garatu izan duen horieteko diskurso eta relatoa, eta dala jihad islamikoa edo Hamas, edo palestinarrak izan direla ospitale hori suntxitu dutenak. Gainera, aipatzen ditu baitere hortarako iturri fidagarria dituela, ez ditu aipatzen nortzu direzen, baina argi dagoena da, badirazpen hori egitera joan izan dela, lerrokatzera Israelekin, beto horren noiteko testu inguruagaz, Israelekin dituen erasoen aurkako noiteko jokabide hori legitimatzera esan dezagun, eta gainera, kakotxen artean eta modu sensibil baten esan da hau, baina trukean, 20 kami bakarrik, bideratzeko noiteko giza kanal bat edo zabaltzaren alde eukin da, ez. Eta nik uste dut hori baitere nahiko esanguratsua bihurtzen dela. Estatu batuek askotan munduaren noroiteko epaile moduan deklaratzen dutela berein burua, eta argi dagoena da horrelako interes batzuk dituztenean, eta batez ere bekialde hurbila interes gune oso nagusi bat da gauza asko gaitik estatu batuentzat, lerrokatze erabatekoa izateak batera, argi dagoena da gaur egun dagoen egoerekiko inongo aktore neutral eta zubigile ez dala, ez? Eta galdetu beharko nioke orduen gure bureri da, orduen nor da horretarako gaitasuna daukan aktorea munduan, ez? Nazio batuek ez daukate, beto eskubidea plantatzen diete interes geoestrategikoen ondorioz, Europar Batasunak baitera dirazi duena da Israelekiko erabateko lerrokatze lotxagarri bat, eta orduen, galdetu behar diguna orduen gure bureri da, nor dan
horrelako gatazka baten aurrean, bestelako soluzio baterako bidea luzatu, zabaldu, sakondu dezaken inor. Eta gaur egun munduan, zoritxarrez, erantzuna benetan dardara emoteko modukoa da. Uste dut ez dagoela horretarako gaitasunik edo predisposizioi daukanak. Eta orduen horrek eramaten du Palestina orduen are gehiago kondenatzera. Palestina behar duena da Israelen potere horretan maila batean neutralizatzeko eta aterabide politiko baterako aukera bat eskain dezaken norbait legitimiade edo potere nahikoa daukona horretarako, ez? Eta orduan hori ez egoteak ematen duena da horrelakoak kronifikatze eta luzatzeko joera bat, ez? Eta ikusteko dagoite ekialde hurbilan bestelako aktore batzuek jokatzera hasiko badiren, edo ez badin hasiko, baina ondino, ez? Konplexuagoa bihurtzeko testuinguru baten aurki gaitezke. Eta gainera, barkatu, olako figura edo agente bat ez dagoenez, ez dago erantzukizunik. Ez da ikusten, ematen du, gertatzen ari dana, debalde aterako dala. Ze inork ez dio eskatuko Israeleko gobernuari azalpenik edo erantzunik edo ez ezer. Orduan, klaro, nik uste dut da babese osoa daukate egiteko nahi dutena. Idatziz nahi dute hori, eukitzea idatzi eta hori defendatzeko eskubidea daukatela, batez ere horrekin ja, bastakite, kartasuria eukitzeko eta egiteko nahi dutena. Baina egia da egiten ari dena, debalde ateratzen ari da. Internazionalean edo mundu mailan inor ez da jartzen kontra, eta gizartea bai, etengabe ateratzen ari da hainbat lekutan, ostiral honetan dago 7etan Arriagatik manifestazio bat aterako dana, Zapatuan dago Donostin, nik uste dut, jendea mugitzen ari dela, baina, klaro, iritzi horiek ez dira ailegatzen instituzioetara. Eta gero, igual ez dauka zer ikusirik, baina ni arraro iruditu zitzaidan, asteartean jarri zutenean alarma hori estatu mailan jeitzi, gauden dezkun lau, edo ez dakit nola esaten da, olako hitzak botatzerakoan, esaten du, eragina bat eukiko duela gu da gure bizimoduan, eta zer nahi dute, piztu alarma gizartean. Nik uste dut, komunikabideen papera oso garrantzitsua dela, baina, klaro, nor dauka pisua? Edo nortzuk ordaintzen dituzte hainbat irrati, telebista, betikoak, eta orduan mesua da betikoa. Aipatu duzu ez, manifestazioak egiten ari direla, mundu osoan, Euskal Herrian baita ere, gaur bertan eguerdian elkarretaratzeak egon dira Bilbon eta Iruñean, eta arratsaldean ere egon dira, eta gainera larun baterako manifestazio nazionalera deitu dute, baina maigainean jarri nahi dut, beste kontu bat, eren egun adibidez, Andoni Ortuzarrek adirazi zuen, Hamasen erasoa bat-batekoa izan zela, eta horrez gain, adirazi zuen baita ere, Palestinako nazioartekotzeko onarpena bigarren mailako kontu bat dela momentu honetan. Eta horretik jarraiki, aipatu nahiko nuke, Euskal Herriko hainbat erakunde publiko, alderdi politiko eta enpresek Israelekin dituzten harremanak, eta hainbatek adibidez egungo egoera ikusita, beto horren aldeko deia ere zabaldu dutela. Bai, eta Ursula von der Leyen bertoratzea azken finean interes ekonomiko eta elite ekonomiko horiek edo armamentistiko horien nobiteko interesak bermatzera eta esplizitatzera joandako bidei bat da, ez? Argi eta garbi, ez? Eta horre maila batean jartzen duena da, orduan, hemen gatazkaren nobiteko zioa ez dago eskubideen planoan, ez dago herrien arteko guda batean eta plantatzen direzen nobiteko elementu batzuetan, baizik eta benetan bestelako interes batzuek baitere hartzen dutela norberaren posizioa baitere markatzeko bidea, ez? Nik hor, iruditzen jazte, ez dakit, azkeneko unetan ez dakit, imaginatzen asko hitz egin dugula honen gaiaren gainean, eta niri iruditzen jazte neko paradigmatikoa, hasieratik batez ere, eta gaur da eguna, eta orain aipatu dituzen adibide batzuetan baitere asko remarkatu da nobeteko esaldia edo kontzeptu izan da, eta hasieratik Israelek daukan defentsarako eskubide legitimoaz hitz egin izan da, eta eragile aktore ezberdinek etengabe errepikatu dute, Ortuzarre baitere, Urkulluk lehendakari baita aipatu izan du hori. Eta nahiko esanguratsu dituen azte, ze kuestionamendu ez gitxi eukin duen horren atzean dagoenak, ez? Klaro, hemen gero, inkluso gerra testuinguru batean, aipatzen dutelako, arau batzuk badaudela,
Eta baita ere esaten den dalako etengabe ez, bueno, dana ez dela zilegi, eta, bueno, horren inguruan badaudela noraiteko ez, nazioarte mailan dauden noraiteko logika batzuk ez. Eta, klaro, niri inori ez dioten entzun erantzuten edo planteatzen, zer da erantzuteko eskubide legitimoa? Zer da? Osea, ni erasotua banaz, ni erantzuteko gaitasuna daukot, orduan, ojo por ojo, esan da moduan gazteleraz. Antza, nazioarte mailako legedi eta araudi batzuek markatzen dute baita irizpide batzuk. Bale, pues ni gaur goizean saiatu naz, porque horren inguruan egun batzu dar bataz, saiatu naz, bueno, noa orduen nazioarte mailako legedi horrek zer dinonara begiratzera. Eta hitzei esaten duena da, estatu batek bere aurka eraso bat jaso ez gero, eskubidea dauko bere burua defendatzeko, termino proportzionaletan, eta beti ere bere burua defendatzeko denean. Bale, orduen, marko legedia, hainbeste markatzen den irizpide bezalakoa, legediaz, hitz egiten badaugu, eta nola ere loteslea bihurtzen bada nazioarte mailako logika occidental, demokratizazale horretan, aletu beharko niokena da, ia gaur egun Israelek proportzionala den erantzun defentsa bat planteatzen ari baduen. Eta horren ondorioz, aletu beharko nioke orduen instituzioetan arduradun politikoa direzen guztiak, ia zuen berbak horren ondorioz zilegiak diren. Eta horrelakoak esaten ez baditu zuen orduen ze zaude planteatzen. Eta gaia nik uste dut, iruditzen zain nahiko, ez dakit, pertinentia edo, nahiko sakona dela. Ze etengabe danok, baina hori intzun diogu, bai deni atzo, Ursula von der Leyeneri. Badin otzuet, Urkullu hori esan zuen, da nik negoen beratzen ego, Urkullu hitz egiten du, Israele dukon defentsa eskubide legitimoaz, gainera terminoetan hitz egiten duela. Eta benetan, jendarteria esaio esplikatzen horrek zer esan nahi duen. Eta jendarteak maila batean marko moduan plantatzen duguna, bueno, zelan jamasek erantzun duen, zelan jamasek eraso bat egin duen, Israelek dauko orduen ospital bat bombardeatzeko eskubidea. Hori gaude esaten? Porque hori gertatzen ari da. Baina gainera, nik uste dute, oso kezkagarria dela ez dakit nola esan, proportzionalki. Horretaz hitz egiten dugunean, hori da, bakoitzaren interpretazioaren arabera. Baina askotan hitz egin dugu hemen, poliziaren, violentziaren arabera, proportzionalki izan beharko dela. Noren iritziaren arabera, nor markatzen du. Eta gainera zuk aipatu duzuna, hemen gizarte eskubideak ez dira bermatzen. Eta hori izan beharko zen behintzat, marra gorria. Baina ez dira, ikusten ari garela, ez dagoela marra gorria, orduan noraino helduko den eskubide hori. Baina gaude hitz egiten oso gauza ezibesteko batzuetaz, eta da, hori hitz egiten garenaz. Ura ez izatera kondenatzea, proportzionalki defentsa eskubidea da. Azken finean, fondoan, horri buruz gaude hitz egiten. Kontestua markatzen dituz beste elementu batzuek, eta araudiek zertarako bali duten, norberak zan interpretatzen duten alakoa. Guazen hitz egitera. Danak daude esaten Israele daukola erantzuteko eskubidea eta legitimoa dela. Legitimideari buruz baita hitz egitea, nik uste nahiko kosten harra da. Baina, jake marko horrela da. Orduen, hori gaudena esaten da, Palestinako herriari, Gazako herritarrei, elikagaiak ez izatera kondenatzea, zer da orduan? Eta benetan, eske erantzun behar da. Eta instituzioek eta horrelako agintariek horrelakoak dinozuenean, eskin nietzako da arduragabekeri bat da hori esatea. Gaur eguneko testu inguran gertatzen egin aurrean hori esatea imprudentzia itzel bat dela. Eta agintari guztiek mundu osoan hori esatea, benetan zer zaudeten esaten ez zaudete ez da pentsatzen, edo benetan horren atzean gu ez gare konstiente izaten zer dan transmititzen ari diguten mesua. Porque esan nahi duena da Palestinako herriak ez daukala bizitzeko eskubidea. Gainera nik uste duta, aurreko gunean komentatu genuen, batzutan gauzak botatzen bali maduzu bat behin eta gehiagotan, ez? Venga, egunero, errepikatu, eta azkenean zu bermatzen du, barneratzen duzu, eta ez dakizu zer zaguzen esaten, eta gainera, azkenean, pentsatzen duzu normala dela, eta esaten bali madut, eta ez da izango nik pentsatzen dudana, zuk esaten duzu, batzutan susmoa daiko, esaten duzu, daude esaten nik pentsatzen dudana, ez da izango. Ze bestela, ez zuten esango hasi holan, egiten duten bezala, adierazpen oso, ez dakit nola zan, errezak edo egiterakoan, ez? Nik bebai esango nuke interes ekonomikoen kontua.
hemendik peluzera ikusiko dala zenolako etekinak atera dituzten batzuk eta besteak, ez? Eta nik hori bebai kaskatzekoa dela. Azken finean, hainbat gatazketan sartzen ari gara, eta sartzen naiz, gizartean nago eta munduan bizi naiz, beraz, sartutan nago. Sartu gaituzte, baina esan nahi dut, bizitzen ari gara, zenolako eragina ukiko duen mundu mailan, eta gainera, esan ikustu dut, mundu mailan erantzun behar dela. Gizartea hitz egiten ari naizela, eta ikusten ari naiz nola estatu batzuetan debekatzen ari dela baita jendearen iritzia kalera ateratzea. Eta hori ezin dugu onartu. Dinot, nola posible Frantzian, Alemanian, Italian jendea, eskematen du beste gari batean gaudela. Eta ja ez da bakarri babesa baizik eta jendea isiltzen ari da. Ni adibidez hor, barkatu, ez dakit, baina hor neko zanguratxo da, eta zu lehen apuntu bat egin dozu, eta bihurtzen ari zait nahiko, bueno, ez dakit, esperantzagarri izan daiteken elementuetariko bat, ez? Batez Europako markoan, igual gure eragin eremua dalako, agintariek ze jokabide hartzen nahi dituzten, ez? Horti pasatu da Schulz, pasatu da Macron, pasatu dira aginte nagusiak deukizan oiteko figura politikoak, eta herritarretatik protestak eta bar zer nolako dimentsio hartzen nahi duten, ez? Eta maila batean hor badago noeteko deslotura bat, ez? Agintariek zeren mesedetan edo zeren logikaen arabera funtsatzen duten, eta interesak beste batzuei eta gitxi batzuen interesak defendatzeko bitarteko bihurtzen nahi direla, eta jendartearen sektore handi batzuek, seguramente iritzi ezberdinak ditugunok elkartzen gaituen, noeteko, ez? Sensibilidade bat aurkezten ari da eta protesta ezberdinak, ez? Eta ikusten ari gara, edatzen ari direla protesta horiek, Euskal Herrian ere, eta beste kokaleku batzuetan, ez? Hor badago noiteko desloture bat o desberdintasun bat, ez? Agintariek eta jendartearen artean daude noiteko jarrerak gaur eguneko gatazka honekiko edo egoera honekiko, ez? Eta iruditzen zain nahiko nota hartzeko modukoa izan barko litzakela agintarien partetik noren alde eta noren mesetan zauden zuk lanean, ez? Esken finean hori hainbat kasutan gertatu da, ez? Azkenean ematen du gizartea vanguardia dela eta instituzioak doazela atzeko partetik, ez? Baina gero zenolako eragina aukiko duen adibidez hauteskunduetan. Ez? Edo berdin dite, orain gaur justo ez daukagu nola ditzen investidura gaia, baina dinot, ez? Igual mai gainean jarri behar da, nola hau bultzatuko duzula, ez dizut emango boska. Dinot, ez nire izenean, behintzat hartzen ari zareten, edo egiten ari zareten adierazpenak entzun ostean, ez dut nire burua hor parte hartu nahi, ez dakit nola esan, zenolako eragina aukiko duen, politikan, olako interes ekonomikoetan ez gara sartuko, enpresek egiten dute egin nahi dutena, baina behintzat egon beharko zan lotura bat, eta erantzunkizun bat instituzioen partetik, jendea zer nahi duen, edo jendea zer pentsatzen duen. Nik uste dute azken mobilizazioetan, perfil oso ezberdinak egon dira, eta zuk esan duzuna, nik uste dut, bai, igual iritsi ezberdinekin, baina jendea kalera ateratzen ari da, eta nik uste dut hori kontutan hartzekoa dela. Eta munduan barrena ganera, atzo Kapitolion emon ziren jarrerak erakusten dute, benetan, ez dakit, eta gu baitere gure jakintasunetik seguramente homogenizatzeko joera bat daukagu danok egiten dugun bezala, eta seguramente besteek guekiko egin dezaketen bezala, ez? Baina horre badaude iritzi eta korronte ezberdinak azalarazten direla, eta batzuk talkan daudenak, eta beste batzuk, bueno, ogon daitezkela matiz ezberdinak, baina hotxa altzatzeko noiteko joera bategaz, eta seguramente aurrekari bak sortazten dituenak, aurretiaz igual ez genitunak hainbeste entzuten, edo zirela hainbeste entzuten, ez? Eta nik ustot, nahiko, ez dakit, nire jakintasunetik, baina Israelen estatuaren noiteko fenomenen inguruan baitere ez, seguramente egongo dira, ez dakit, bera anatomia interpretatzareko momentuan egongo dira matiz asko ere ez. Baina argi dagoena da gaur eguneko gobernuak eta gobernu horrek garatzen duen politika herri baten esterminiora antzko logika bat daukola, eta batez ere, ez dakit, ez da, pentsamendu politiko baten nobaiteko muturreko jarrera bat orkesten ari duela, ez? Eta horrek ez duko zerikusirik igual, sinismen religioso bategaz, egon daitezken bestelako iritzi batzuekaz, baina gaur egun gobernu horrek garatzen ari duena, guztiz estatu terrorismoa da. Eta horrela hitz egin beharko duke. Horregatik nio dana da, guk hainbesteetan, beste mendebaldetik hainbestetan errepikatzea eta ezer ezean edo doainik aurkeztea Israeleko estatuari edo gobernuari
defentsa legitimoa hitz egitea, inongo zehaztapen barik, inongo kontrapartida barik, inongo araudi barik, inongo eskaera barik, gabiltzona da txeke zuri bat eskaintzen gaur egun ikusten ari garen gertaera guzti horiei. Eta beraz, erantzule izateko baitere, pasiboagoak izan baitezken ere, erantzunkizun bat eskatzeko moduan ere egon gaitezke, ez? Eta iruditzen zaidana da, une honetan, justo guztiz kontrako norabidean aurkitu beharko ginatekela, ez? Osea, aktiboak izatea, eta aktibotasun hori baitere, zeren bidean jar dezakegu. Daukagun konplexutasun guztiegaz, eta badakigu Palestina eta Israelen arteko gatazka ez dugula konponduko egun batit beste, eta are gitxego emetik. Baina noren alde edo zeren ez alde aurkezten zaren asko esaten du zu zer zarenaren gainean. Eta nik uste dut herri zapaldu bat garen enean, herri zapaldukin egotea da printzipiozko elementu bat. Eta gero norberak eukingo ditu iritzi ezberdinak hori zelan traslatu, zelan gauzatu eta zelan egin. Baina gaur eguneko gobernu israeldarrak aurkezten ari duenarekiko, nik ez dut uste benetan bere defentsa eskubidea esergabea planteatza dala benetan mendebaldetik edo bestelako herrialdetik luzatu beharko nuke mezu zentrala. Niretzako hori ardoekeri itzel bat da eta horren inguruan asko gogoetatu beharko lukete agintariek. Ze hori ez da herritarren izenean esan beharko zuketen lehen mezu bat, ez? Nik uste dut gure ordezkariak direla. Eta ez dut entzuten gizarteok esaten ari garen, eta hori da kezkatzen nagoena. Nik uste dute, bai, mundu mailan gertatzen dena edo, hor ez daukagu eragina egiteko ezakit pisua, baina entzutea Urkullu hortu gure inguruko politikariek olako gauzak esanez, horrek bai kezkatzen nau. Ez zarete konturatzen ez duzu ikusten jendea kalean dagoela kontrakoa esanez. Ez, bintzat ordezkoaren papera tokatzen zaizue jokatzea eta inbarko duzue, zintxo. Mundu osoan zer gertatzen dena ez da, protestak mundu osoan zehar, Euskal Herrian baita ere edukitugu, baina ordezkari gehienek jarrera argia erakutsi dute. Luziz egon gaitezke gai honi buruz hitz egiten, jarraituko dugu ziurrenik tamalez, baina bestelako gai bati buruz hitz egin behar dugu, hezkuntza legeari buruz alegia. Izan ere, hezkuntza legearen gaineko eztabaida legebiltzarrera iritzi da, eta osoko zuzenketak bozkatuko edo bozkatu dira. Izan ere, EAJak eta PSek osoko zuzenketetan akordioa lortu zuten, eta horren arabera, hizkuntza ereduak mantenduko dira, eta horrek arrabotsa sortu du ezta. Eta, tartean ikastolen elkartearen ustez, hizkuntza ereduen sistemari eustea atzera pausu bat bada, eta gaiari heltzeko pantailaren beste alboan dugu Nekane Artona ikastolen elkarteko kidea. Kaixo, Nekane? Kaixo, arratzaldeo, edo. Oharbidez azaldu zenuten ez da, hizkuntza ereduek ez dutela euskalduntzen, eta horiek gandituko dituen eredu baten oinarria behar dugula, ez da? Eta hala, murgiltze ereduaren aldeko apustua egiten duzue zuek. Hala da. Hala da, egia da, azkeneko 2 urte hauetan, parte hartzaile aktibo izan garela, agente aktibo izan garela, legearen lanketa honetan, eta hizkuntzaren gaiari dagokionean, itxaropentsu ginala, ikusten genituelako aurreproiektuak bazituelako aurrera pausoak, jasotzen zituelako. Baina era berean, gure ustez ere beti egon dira arlo honetan gabeziak, Halere, gabezi horiek kontutan hartuta, esaten genuen, izan zitekeela, lege hau, datozen belaunaldiak euskalduntzeko oinarri bat. Beti ere, gu bat egin dugu aipatzen diren helburuekin, baina aipatu izan dugu beti, gure ustez horrek ebalaketa bat behar dula atzetik, ebalaketa eta ebalaketa hori ezin dela ez ikastetxeen eta ez irakasleen eskutan utzi soilik, baizik eta kanpo agente batek egin behar duela ebalaketa hori, ezta? Ez hainbeste promozionatzeari oztopoa jartzeko, baizik eta hobekuntzari eta hizkuntza proiektuetan esku hartzeak egiteko. Zein izan da, bai.
Bildarretzek esan du, bai ala bai, udazkenean onartuko dela hezkuntza legea, ez dakit zuek nola ikusten duzuen egoera. Hezkuntza lege honek aurrera egingo du, ze azkenean EH Bilduk eta Elkarrekin Podemosek dagoeneko esan dute osoko zuzenketa honekin ez dutela babestuko, ala ere egia da, EAJak eta PSek eurek soilik onartu dezaketela. Nola ikusten duzu egoera? Ez dakigu egia esan segertatuko dan, eta gainera guk ez diogu hainbesteko, ez dugu eztabaida horietan sartu nahi gu benetan, nahi dugu lege bat, nun oinarri bat jarriko duen, benetan, guk esate dugu guretzat abiapuntu bat dela. Abiapuntu bat izateko jauziak eman behar ditugula, ez? Eta lege honek, ez dakit, ondorengo urteak arautuko baditu, ez? Oinarri sendoak behar dituela. Gu horreraino. Eta emendakin hauekin gure ustez atzera pauso ematen da, bai? Horregatik esaten dugu zalantza juridikoa edo nahasmena ekarri dezaketen, ez? Edo euskalduntzean aurrera egiteari ateak itxi diezaioketen emendakin horiek erretiratu beharko liatekela. Zer gertatuko den, guk ez dakigu, alderdiaren arteko negoziazioa da, eta guk espero dugu ahalik eta lege hoberena onartzea, eta ahalik eta lege zehatzena onartzea. Bestalde nekane, hezkuntza zerbitzu publikoaren zehaztapen sakonagoa egitearekin bat etorri zarete, baina ausartagoa izan beharko lukeela defendatzen duzue. Bai, izan ere, iruditzen zaigu hezkuntza zerbitzu publikoaren bat egiten dugu, printzipioekin, baina berriro ere publiko-pribatu dikotomia hori gainditzeko erresistentzia daudela iruditzen zaigu, bai? Eta uste dugu hor barruan dauden ikastetxe guztiak baldintza beretan aritzeko aukera izan beharko luketela. Eta hor ikusten dugu utxunea. Halere, esan bezala, gure ustez bada aurrera pausu bat, aurrera pausu garrantzitsua, hezkuntza zerbitzu publikoaren definizioa, baina, aipatutakoa, ausartagoa izan behar dula iruditzen zaigu, bai? Egin duzue, doakotasunaz lege proiektuak dioenearekin, okertzen ez baldin nahi, zeinbait zuenketetan zehaztutakoa ere batzalotu duzue. Bai, bat gatoz doakotasun printzipioarekin eta helburuarekin, eta ikasle eta familiak hezkuntzarako eskubidea bermatu hartzailenarekin, bai? Eta honek ere segregazioaren kontrako neurritzat ulertzen dugulako guzti hau, baina era berean, finantzaketa hori nolakoa izango den eta zeri bideratua izango den, nik uste dut argiago azaldu behar dela legean, bai? Hori da gure iritzia. Txalotzen dugu ekimena, bai? Baina era berean zehaztasun handiagoa eskatzen dugu gai honen inguruan ere. Zehaztasun gehiago aipatu duzu, eskerrik asko Nekane Artola, ikastolen elkarteko kidea gurekin izateagatik, eta adi egongo gara, zer gertatzen den hezkuntza lege honekin. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Aio. Nekane Artola entzun dugu, ikastolen elkarteko kidea ez da, hezkuntza legea hainbat urte dagoeneko prozesuan edo, gaurkoan legebiltzarrera itzuli da. Ez dakigu zer gertuko den zehazki, Bildarratzek argi esan du, udazkenean onartuko dela, edo ziurrenik onartuko da, legegintzaldia hasi aurretik, ez dakigu hori noren babesarekin, nork alde bozkatuko duen norkez, momentuz argi dagoena osoko zuzenketa horrekin aurrera jarraituko duela legeak soilik PSE eta EAJaren babesarekin.
Nik uste dut betikoa, azkenean gehiengoa daukaten ez, horretan oinarrituta aurrera eramango dutela beraien legea, baina egia esan da, ez dakit ezen olako irizpideak kontutan hartu dituzten, olako lege bat aurrera ateratzeko, ez dakite ze batzutan ez dute zehazten, edo ez dago benetan hori konkretuki zergaitik hartu duten erabaki hauek, eta ea estatu maila, estatuari begira atera den lege hau. Ez, nik uste dut izango dela aukera galtzeko bat, ze azken finean hau izango da gauza bat epe luzerako bermatuko dana, eta ez dago, ez dakit nola esan, benetako agenteari begira zuzenduta, baizik eta ematen du, begira da, dagoela desbideratuta estatu mailan gertatzen ari den gauzetara. Duela 40 urte ezarri ziren hizkuntza ereduak, mantendu nahi dituzte hizkuntza eredu horiek, eta gero aipatzearren, egia da Euskal Herrian, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, beste mapa politiko bat ezarri dela, ikusi dugu aurreko hauteskundeetan, orduan lege hau onartzea soilik EAJ eta PSeren babesarekin hemendik 30 urterako lege bat izango dena, eta ikusteke dago hauteskundeetan zer gertatzen den, baina badirudi baiatze bilduk indarra handituko duela edo boto gehiago lortuko dituela, EH bilduk horrekin batez egitea ondorioak ere izan ditzake. Era batekoak, eta nik uste nahiko esan guratxoa bihurtzen dela, ez? Orain dela, zuk aipatu duzu moduan, kasi 2 urteko prozesu bat darabagu, prozesu horretan noeteko oinarri filosofiko eta bateratzaileena izan dana akordioaren noeteko, ez? Logika izan zen, zeinetan 4 ordezkaritza politiko instituzional, beraz, esan dezakegu, eremu horietako soziologikoki ordezkatuak egon daitezken jendearteren sektorean hitz honen lagin nahiko potente bat bihurtzen zirenak, maila batean oinarrizko printzipio batzuen gaineko akordio batetara heldu izan ziren, ez? Eta seguramente, zuk aipatu duzunaren ikuspegitik, alegia, alderdi interesak baino gehiago ordezkatzen dutenak Euskal jendarten noeteko aniztasunaren ordezkaritzaren akordioiek, gehiago hurbiltzen dira gaur eguneko gure euskal errealitateari begirako tresna bat bihurtze aldera. Hortik aldendu izanak eta gerora gaur eguneko fasean arrisku baten aurrean aurkitzea, zeinetan Eusko Legebiltzarraren eta Eusko Jaurlaritzaren parkaturen beharrizanak eta urgentziek gehiago lehenestea, gobernu baten estabilidadea, gobernu horrek legedi hau atera behar izatea kosta ala kostaren beharrizan horiek, gehiago urruntzen gaituzte, akordio horiek filosofia eta bateratzaileago izan zitezkenetatik. Nik uste dut ikastolan elkarteko ordezkariak baitere, hortiko baitera apuntatu dituela elementu batzuek, nahiko interesgarriak biruditzen zaizkigunak. Niretzako aipatu duen elementutariko bat izan da, legedi hau abia puntu bat izan beharko litzateke etorkizuneko araudi horretarako noiteko marko edo joko arau bat edo zehazteko, eta beraz, alik eta kontsentsuena izateak seguramente danoi lagunduko gintuen, ze horren maila batean, esango lukena da, Euskal jendarten aniztasuna ordezkatu egon zitekela, eta jendarten dauden sensibilidade ezberdinei begirako noiteko lantresna izateko gaitasuna aukin zezakela. Hori da, guztot, nahiko adierazgarrian elementu bat, eta bigarrena da, hezkuntza zerbitzu publikoi begira esan duenaren logikan, akordioan zelan bait definizioarekin bateratasun bat aurkeztu zuten hainbat agente sozial edo hezkuntza komunitatekoak, adibidez ikastolen elkartekoak, eta aldiz, eztabaida izan beharko liteke haren zehaztapena, definizioa, gauzapen praktikoan, zemotako garapena izateko gaitasun okingo genuken, ez? Eta ez da ez gaude horri buruz hitz egiten. Eta seguramente hezkuntza komunitatearen beharrizanak hortik doaz, eta gure umeen beharrizanak hortik doaz ere, ez? Edo gure urrengo belaunaldien noiteko, ez dakit, ez? Hezkuntza arauaren bilakaera, hortik doa, ez? Eta iruditzen zait, justo gurutzatzen ari dela horixe, ez? Hain eremu estrategikoa eta garrantzitsua dana, konsensu baten abia punto markatu duenatik, zein bateraino aldentzen ari da une honetan, bestelako behar izan interes edo urgentzia batzuk gailentzan diren honetan, ez? Eta iruditzen zait oso preokupantea dela, eta guztot, larritasun baitere zabaldu beharko genukela, iruditzen zait, askotan dagoen sentsazioa dela hori, ez? Alderdien arteko negoziazioen logikan kokatzen dela elementu, eta beste gainontzeko ez daukagula parte hartzerik edo esku hartzerik, eta gaur da eguna,
Claro, ja da, emendakinen noiteko fasean sartzen bagara, akordio horren zehaztapen garapen dalakoretako fasea baitera amaitzen dala. Orduen, margenak baitere hemen akotatzen ari dira. Eta definizio orantz goaz, da erabakitzerantz goaz, norabide batean edo bestean. Eta taka horren aurrean aurkitzen da Euskal Jendarteen zati bat, ez? Orduen, nirutu dazte nahiko prekupantea dala gaur eguneko egoera hau. Eta fondoan uste dauela elementu bat, eta Euskarriko Unitatean ikusi duguna baitere euskararen ikiko ebazpen ezberdinekin. Eta da, hemen soziologikoki gitxiengo batek markatzen ari duela gehiengo sozial bati, zeintzu direzen hezkuntza sistema baten arauak. Eta hemen dau fondoa. Eta horren aurrean, interes batzuk, behar izan batzu dituztenak hori lehen estea. Gaur eguneko jendarteen noiteko gehiengo batek behar dituen dekozen behar izanak baino, horrek ardura bat politiko bat deten eskatzen du. Eta lehen alaitzi joan hildotik, horrek baita ere, ebazpen bat eukin beharko luke nire ustez. Porque fondoan uste hori dauela, pese oso posi dau. Nik eskatzen nagoena da, azken finean, euri parte arte txari dagokionez, ea jendea parte sentitzen dala. Azken finean batzutan gai honetaz hitz egiten dugunean, konturatzen zara, badagoela jendea ez dakiela zertaz ari garen. Osa, dinot orokorrean, eta ez da guraso batzuk, edo, nik uste dut, ez, dinot, orokorrean dinot, gizarte mailan, eta zer suposatuko duen olako legealdi bat ateratzea jendearen parte hartzea mugatua izana. Osa, dinot, hori ez, bakarrik irakasleek, aita amak edo tutoreak bertan, parte hartu beharko lukete. Eta gero nik uste dut, urrengo gaia dagokionez, gero eta pobre gehiago daukagu, gero pobreagoak gara, eta nik uste dut ezinbestekoa dela hezkuntza duina publiko bat eukitzea, eta indartsu bat. Orduan, arrakala guztiekin amaitzeko, orduan nik uste dut ezin dugula, benetan aukera hau galdu, eta galtzen ari da. Pobrezia aipatu duzula, azkenengo gaiari heltzeko minutu gitzi ditugu, baina hartuko dugu gaia, izan ere, Hego Euskal Herrian 500.000 lagun daude pobrezia arriskuan, badira, egia, justu, aste artean datu horiek azalatu zituzten, eta gainera, garrantzitsua da, edo tamalgarria da nabarmentzea, pobreziari aurre egiteko egun askotan zaila egiten zaigula, etxea ordaintzea, erosketak egitea, argindarra ordaintzea, orain pobrezia egoera hori muturrera joan daela, ez da? Ez dela soilik egun uste genuen pobrezia hori, baizik eta pobrezia askok pairatzen dutela. Nik uste dut azken finean perfila aldatu da. Osa, dinot, gero eta pobre gehiago daude, eta gero eta pobre mota ezberdinak daude, osa, ez da buruan daukagun pobre perfila, baizik eta dauz familia, dauz jendea lana daukana, baina ez da heltzen hilabetaren amaiera, oinarrizko gauzak ez dira ordaintzen, batzutan aukera datu behar da, erosketak egiten dituzun, edo orain, pentsa esazu, ez da nabaritzen, baina negua etorriko da, ez dakit goitzen do berandu, baina etorriko da, eta berriro jendea pentsatuko du oso ondo beragoia jarriko duen edo erosketak egingo dituen, energia presioa igoera ikaragarria da, presoen alokairua ere, nik uste dut, areagotu egin da, eta instituzioek ez gaituzte babesten, ez dituzte mugak ipintzen, eta bakarrik egiten dituzte epe motzeko diru laguntzak eman, eta diru laguntzak horiek ez dira heltzen benetan behar dituztenen eskuetara. Azken finean, diru laguntza bat eukitzeko irizpide batzuk bete behar dituzu, eta benetan pobreak direnek ez dituzte olako irizpideak betetzen, eta hori kezkagarria da, zenba jende, pobrezia, kale gorrian bizi direla, eta nik uste dut horretaz oso gitzitan hitz egiten dugula, eta pentsatzen dugula, edo egiten digut, edo saltzen digutena da, oraindik pobreak ez garela, zu Netflixen kontu bat baldin badaukazu ez zara pobre. Eta hori da saltzen diguten eta batzutan entzuten duzu kalean, eskatzen ari da dirua, baina mugikorrarekin dabil.
ostras, benetan hori da zuk egiten duzun irakurketa? Edo, bale, da saltzen digutena, baina kezkagarria da. Aipatu duzu itzoin, Barkatu. Aipatu bat egitearren aipatu duzu, ez da? Gero eta zailagoa, oso zaila dela dirulaguntza horiek lortzea, zein garrantzitsua den errolda edukitzea, ez da? Eta etxea ez baldin badute, ezinezkoa da errolda edukitzea, orduan ezinezkoa da dirulaguntza jasotzea, orduan egoera ez da konpontzen. Eta gero gainera egoera argia azaldu duzu, eta datuek horrekin bat egiten dute, ez da? Badirez, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan eren batek, biztanlerian eren batek, zailtasunak ditu oinarrizko premiak asetzeko. Bai, eta realitate hori kronifikatzen ari da gainera, eta sozializatzen ari da. Ez nik uste ondorio lasgarrena hori bihurtzen ari dela, ez? Osea, sektore zaurgarriagoak edatzen ari direla, eta gero baitere sektore horiek dituzten behar izanak kronifikatzen dituztela, eta terabide baterako, egiturazko soluziorik ez dutenak izatera kondenatzuak daudela, ez? Eta gainera realitate horiek baitere oso presente dauzela, ez? Justo horren, aipamen eiteren joan, porque goratzen dut, horrein aipatu duzun noiteko esaldi moduan, horrein dela urte batzuk, pasan, lana dauko norbaitek, zelan izango da pobre, lana badauka, ez? Eta lana eta gaur da eguna ja gure paradigman, lana izateak ez duela euneko unean esaten pobrez esateko arrisko ez daukozunik, ez? Eta horiek, horrein dela urte batzuk hori pentsa ezina zan, ez? Nik bukatzeko, goizan, jarri nasa aprobet pentsatzen, eta jaso ditut horrelako datu batzuek, nahiko badirudi berein artean inkongruenteak edo ez daukatenak noiteko loturarik, baina uste dut justifikatzen duela orain hitz egiten eri duguna, ez? Beharrizanen presioak euneko 10 gareztetu dira aurten Euskal Herrian. Laboral Kutxaren txosten baten arabera EAeko familien konfidantza azken 3 hilekoan egoera ekonomikoari buruz 25 puntu berantzioan izan da. Gazteen buru osasun gaitzak goranzka doaz eta berton lan egiten dituzten sisteman lan egiten dituztenak baliabide humano falta eta ekonomiko falta dirazten dute. Las Criadas-eneko elkarte batek ugalketa esplotazioa ere gotu ari dala eta feminizizio eta batez ere horrek dukan eragina emakumengan. Iberdrola auzitera eraman duela eta batez ere argindarraren presioa puztu zuelaren oiteko zantzuak agertzen ari direlako. Orain dela 3 egun Pasaian arrantzale bat hilda lan istripuz. Orain dela aste bat lan istripukin zuena erandion zauritzu horren ondoriz baitere hil egin izan da. Badirudi notizia guzti hauek ez daukatela elkarloturarik. Baina honek guztiak eramaten gaituen noiteko egoera bat da, problematika sozioekonomikoak areagotzela, muturrean edo egoera, bazterketa egoeran daudenak kronifikatzera, eta batez ere perfila sozializatzen ari dela. Orduen, benetan, bihurtzen ari da, problematika sozial realitate handiko bat, ez? Eta horreri erantzun badiako egiturazko soluzioekin, eta hor batez ere instituzioek hartu beharko luketen paper aktibo batekin. Eta gainera, paper aktiboa ez da diru laguntzak jartzea adibidez, ez? Dira neurriak, benetazko neurriak hartzea, politika eraginkorrak eta benetako borondate politikoa baldin balego neurri eraginkor horiek posibleak izan badira. Bai, azken finean nik uste dut hori, neurriak izan beharko direla ausartagoak, azkenean muga jarri behar ditugu etekinei, dinot, alokairoen presioen mugak jarri beharko dira, energiaren presioan mugak jarri beharko ditugula. Olako diru laguntzak ez dituzte behar dituztenak eukiko eta gainera normalean egiten dutena da, normalean dintzot, kasu batzuetan bebai espekulazioare gagotzen dute, adibidez presioen, alkilerren presioarekin gertatzen dana, ez? Osea, instituzioak ematen dute diru laguntza gazteei, ez? Alokairo ordaintzeko, eta orduan zer egiten dute jabeak? Diru horrekin gelditu, igual dituzte presioak eta gero diru laguntzekin, ez? Erdia kobratu. Da, epemotzeko neurriak eta gainera reagotzen dutena da hori espekulazioa. Eta euki behar ditugu argi, etxe bizitza eta jana eta hainbat gauzak eskubiak direla eta instituzioek egin beharko dutena da horiek bermatzea eta hori da egiten ari ez dena. Izan gaur egun, izate oinarrizko eskubide horiek direnak ez dira bermatzen, ikusiko dugu zer gertatzen den edo benetako neurri eraginkorrak jartzen dituzten, eskerrik asko beste behin ere Alaitz Argandoña eta Ibon Beñeka gurekin izateagatik eta hurrengora arte. Eta orain tarte bat eta jarraian itzuliko gara eguneko albiste nagusiekin, orain arte.
Amaika Telebistak web orri berria du. Aktualitatea, saioak, podcastak, programazioa eta gehiago aurkituko duzue bertan. Unean uniko edukiak zuzenean edo nahieran nahi duzuenean. Edozein tokitatik Amaika Telebista denon eskura, mugikorrean eta ordenagailuan. Etengabean eguneratzen den informazioa. Hemen amaika.eusen. Tokiko produktuen astea heldu da Iruñeko Gaztelu plazara. 8. edizioa da aurtengoa eta Nafarroko produktuen erakusleio izateko helburua du. Bertako produktua, ekologikoa eta mimo handiz landutako elikagaiak plazari itzulia ematen dioten hainbat postuetan topatuko ditugu. Bueno, oso importantea da lehenengo sektorearentzako kontakto direkto produktoreak eta konsumidarearekin lotzea, jakitea, nolakoa dira produktuak, nola egiten duten produktu hori,